Beasainen bi proiektu kontrajarri daudela argi ikusi dugu, 2023ko aurrekontu hauen lanketan. Gure ustez, gezurrezko ongizate hontan dena berdin jarraitzea nahi duen udal gobernun eredua daukagu, eta beste alde batetik Beasaineako Bilduk aurrera egiteko planteatzen duen autua, ez? Guk Beasainetaz zer nahi duen argi daukagu, aurrera egingo duen herri bizi bat nahi dugu, aurrera herritarren eskubideen berdintasunen, aurrera etxebizitza politika sozialago bat ezartzen, aurrera herritarren arteko arrakala sozial eta ekonomikoak murrizteko lanketan, aurrera azpikontratazioarekin amaitu eta lan publikoak sustatzen, eta aurrera noski Beasain euskaldun, feminista eta parte hartzaile bat izateko bidean, ez? Bestalde oso larria iruditzen zaigu hainbat saietan eman dien murrizketak, hezkuntza politikan, kulturan, berdintasunean, parte hartzean, ingurunean, gure ustez behintzat herri baten nortasunean zutabe diren esparrua dira, eta oso larria iruditzen zaigu saio hauetan udal gobernuak proposatu dituen murrizketak. Guk herri bizi bat dugu helburu, euskalduna, kultura zutabe duena, berdintasunean oinarritua eta jasangarria izango dena. Eta iruditzen zaigu aurrekontu hauek gure proiektuarekin erabat kontrajarriak diela, ez?